Olako gertaera latz batetik pasatzea nik bakarrik ulertu dezaket apur bat urrutitik. Osea, olako gauza bat ulertzeko nik uste dut bizi behar dozula, edo behintzat gertutik, eta bueno, saiatzen zara, pentsatzen zer izan daiteken, baina benetan erruak eta hor oso presente daude. Ez? Guk lehenengo zatian, lau zatitan doia, Sominetik eta Saminetik bakera, eta lehenengo zatian hasten gara egiten hausnarketa orokor bat heriotzari buruz eta galerei buruz, ez? Eta lehenengo zati horren amaieran ja sartzen gara, indarkeriak ekarritako heriotzekin, ez? Orokorrian. Dala gauza bat presente dagola, osea, beti bakea bilatzen dugu, nik suposatzen dut toki guztietan, baina gerrak beti dagoz presente, eta amatatzen danean toki baten, 2017an egin gendunean, bete-betean zegoen Siriako gerra. Eta aipamenak egiten ditugu horren inguruan. Orain, datorren hastian egin beharko dugu egokitzapen txiki bat, eta Ukraina aipatuko dugu, da momentu honetan gainean daukaguna, ez? Eta zoritxarrez beti mundua, gizakia beti indarkeriaekin oso lotuta dago. Eta hori oso zaila da, azkenean benetan esatia, bueno, eszenario bat beti egongo da indarkeria presente. Eta erruak begibistakoak dira. Orduan, oso gaiko erapilatxua da, baina Sandra eta Olatzen kasuan topatu ditugu, eta nahi gabe gainera, hainbat kontu biografiko euren artean, zubi horiek eraikitzen zituztenak, ez?